Gogoan izango duzue, bi errepidean saioaren klasiko bat ere bada, Olasagasti eta Mindegiaren arteko apustua. Gaur berriz, bigarren zatia. Elkarren aurka aritu behar dute. Nor baino nor. Itzordua igande honetan Tokia, Tolosako Zezen plaza eta protagonista berriz bi, Mindegia eta Larretxea. Bilek irabaztako esperantzekin joango gara, baina batek aldu imarko. Leian, diru mordoska ez ezik? Horea, ere bai. Bai, bai, nire kulpatie. Nire honi jarri nuen desafioa eta baina ez da hueltik jokatu inbehar. Ordu, baltzek ondo inbehar dike, ordu. Remangatu. Itxurari importantea dara gizonana, ez? Kendu, gure bestela dana. Ta, fuera. Mindegia da veteranoetan veteranoena. Larretxeak beste rekord bat du. Bera da, aizkolarietan azkarrena. Ez. Aurrekoan Olasagastiren kontra Mindegiak eta Andoniren kontra nik. Oraingoan zeinek irabaziko? Aizkora zarrotzak, gaur, bi, errepidean. Kontxo, Sardui! Hombre! Animatu ze azkenan, eh? Bai, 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 ondo pentsiot. Uste nun beldurtuko zinela? Ez. Onartzen diaztu apustu arduan? Bai. Kontutan hartu aurrekoan Mindegiarekin batera Andoniren kontra nik irazin nula? Oingoan, diferent izin gota, nik donatu larratxean telefonoa deko, eta bera ditugu zat, osea, egin tranquilia dugu. Tazu jokatuko duguan, gore az aparte? Kafetxuet. Kafetxuet bakari? Aparetxuet? Afario beto. Afario beto. Afaritxo batez, 12.000 eurona jarri zuten mai gainean Donato Larretxeak eta Mikel Mindegiak. Enborrak dire, hogei enbor, iruro jontzakoak, metro bat eta berroi bueltan dienak. Ezkurrakoak bota zuen desafioa eta arantzakoak onartu. Baldintzetan, Mindegiak berak eramango zuela egurra. Horre, bueno, nire definitziore nire alde hartu nuen, bazpare. Bai, berak eskutik dauka. Berak eskutik dauka katea eta berak emango itxo, bere gustokoa. Nik esango nuke, lana bien dago berdin dateko dela. Eur bakoitza, eur berari emabertzio korte bana, eur berari kanbiatuz. Mindegia eta Larretxea askotan aritu izan dira elkarren kontra, baina aurrez aurreko apustuak bi izan dituzte. Bana irabazi dute gainera, hortaz apustuaz gain errebantxa usaina ere badu igandekoak. Aizkoak jende asko biltzen du, eta ezkenak urtutan, ba, ikusi da gaztea de asko etorri dara. Segitu zaiaren kontan, Tolosako Zezen plazara txiki gelitxu gara. Eunon, Mindegia jauna! Eunon! Reverentziere inbarko deu, ba, ez? Zona, ez, reverentzi inbarko deu. Omestez, omestez. Hemen txegaude berriz ere, ze miel baldu eta aizkolari trazanik. Bai, gorputzea erraugak. Bai, haundi gie aukeran, ze? Ez, baina landu ze jige gore, kilotzuk aldu eta... Bai, kosta itezago. La urte beranduago, berriz ere Mindegiak irabazteko esperantzakin, ni Mindegiaren gana etorri. Bueno. Asmatu aldut. Hori gero guzu erko da. Gero guzu erko da. Aurrutek askotan ateatzen dira planak zi oso honak izaten da. Zur jokatuko dugu bazpare ez? Apustura arte ez dugu esango norki gaziko duenik. Ez du jakitzen ez. Zenditu bai zo, nervi puntuak eta ja muitzen azten dira barro aldo hartan, eta ja gabetegun erzatako eurrekin bueltak hortzen. Euro moztuta moztu. Egunon! Egunon, izan! Atoneri, jo! Txo, posture horretik eta zela, onbartxi darazu. Entrenetan pentsat, tranquila biliko zaela. Tranquili bilete ez da entrenatzen, gaurra mamartza jaman. Eman egun biako, eh? Bai, bai, bai. Dazu gintzizu, egurra gazetizu bier, ostantzin bai, ez da? Bai, bai, guk, bueno, hau zutok egurra ibiltzen dugu dexente, baina guk gehien bat eguneroko lana basoan haitzen gara egurra zogaitza botat ateratzen, baina momentu honetan baina pinu osuntu hemen motel dago eta geldixen barra gabiltza. Krisis egerten da edo? Bai, dexentia dago, bai. Eta plazetan, badao kriserik? Bueno, plazetan nik esan bertan nahiko dexentia biligera, momentu honetan, bai. Zueke, bueno, zeu konkretoki ibilizara, plazari plaza, eta Mindegia ibilide propio preparetan posturi ez da. Horrek uste duzu? Bai, jokuan ondo joatako gauzu aiek hona dira, beste aldetik egan, bueno. Bera diru zera ni baino hornitugu ibiliko da, eta horregatik lasaio ibiliko da, eta nik dirun beharrean egon, eta non baitetik aztera behartu zeta. Utsi xamartute ibili nahiz, baina guain dela sei bat hilabete edo pixko bat hasen ditzen, prestatzen, hori urrezko aizkoa zala edo, eta nahi buru ikusen nuen, ba, hondik responditzen ulat. Iti.
Korrika, ni beti mendian ibiltzen naiz, eta mendian altaba hondi daude, eta hor korrika xelaian dola pixko bat itxedet, aparte ibili, bizi-bizi, eta bina harren bete ardi zain judo, ardi begiratu, eta dena bina harrekoan itxet. Posible dutela lan amun bat itxet, eta gerokora behitu, eta ez dutela posible izango, berandu dago, eta olexe. Niko uste badakigula, mendegia zaizkola izan duten, urte askotan emeste txapela irazi ditu, eta beti eladi horrekin ere, oinik hor da bella punta-puntan, eta horrek eusten du, aizkolaria puntako izan duela. Iza hotzen dugu dena, Donato Larretxe aizkolaria undia da. Aspalditik, gainea. Aspalditik, horrek izango jo, oita bost bat urte, ja, nemixeko maailan bi harren bintzat gaitu zela, eta handik gaunea beti horre biltzen da. Ez bada bainere. Atza botatzen zuna, aurretik indarrin behar duzu. Claro, hasi gehiago. Azertatu inbezu. Tego zu garratik garratik. Gekarria! Eze. Eze. Eurek izte horrela mozutzeian. Honeke? Ezta pentsature. Honeke egize, arpere esaten du, eh? Ezan, eske, zeitzen ikusten da, ez da, demasko berrik ikusteko. Hoendik, hasi berri, sumarra eta, bueno, nik uste jarriko litzik edo borrakin, bakarrik entrenamentu falta pixkat honik. Gure onduan hartu berra doa, hilabate pare batean. Orduan, postura nahi nola zan? Gatze, xoko merkoa. Bai, bezkela, lasai, hoendik. Epa. Ola, ezik ez. Ez, bai, bazpare. Zui ez dizu aldengo, baina nahi, bai. Antiak guze. Antiak guken inbarko nituzke. Orduan, gauzek ondo inbardik, orduan. Remangatu. Itxura ere importantea dela gizona, no, eh? Kendo, ikut bestela gana? Ta, fuera. Mola, eh? Hala. Hola, Beto. Itxura, ikxta, no? Buen. Aurreko nira zegin joan? Oain nira zeko aldeo? Baizu. Urko, ikustet, ba, gorpotzea erra guila, ezkorako, baina, biso geixo zain jo errote daukan, idutin zait. Kilo batzuk aldu, eta biso geixo zain joan behar. Bakizu gaina, lehen Andonik estilo bilo zeugen, alese ez da gini, rockero eta bai dan ultzan eta baino aizkoan. Bueno, ba, bueno. Urko, usi gini. Amen. Aizko. Oia! Atxe. Buelta nara da. Oikaxi. Kambiago pixka postura, oide. Horaxi. Horaxi, ema. Epa! Txapeldun. Azkerri, azko? Zorri. Alferrek ari zera, dinoz. Bai. Gantzatzen. Urko, nitzartu nabil, biazu goto zara ibiliko, eh? Mindegiak adina txapela irabazteko dexente falta zaitu oraindik. 60 urte beteta aizkolaritzaren elitean jarraitzeko pasta berezi zegina behar du batek. Gogoratu berak botazuela desafioa. Ez da ez geldi egotekoa veteranoetan veteranoena. Larretxea ere ez da mutikoa. Egun guztian egurretan lan egin eta gero aizkora hartzeak ere meritu gutxiago ez du. Gerria lagun badu lanak emango dizkio mindegia fenomenoari. Apustu, ondoloin.